Eta funtzioekin amaitzeko, funtzio linealak. Aurten, funtzio linealak bakarrik ikasiko ditugu, bai? Hurrengo urteetan ikasiko ditugu beste hainbat, bai? Existitzen dira funtzio kuadratikoak, funtzio logaritmikoak, bueno, eta bar luze bat. Baina aurten, funtzio linealak. Bueno, funtzio linealak honelako adierazpena daukate, bai? Beraien ekuazioa honelako forma edukiko luke. I eta X, bai, izango lirateke gure ezagunak, bai, bi aldagaiak, erlazionatzen ditugun bi aldagaiak, eta gero M eta N bi zenbaki, bai? Bale, orduan, funtzioaren ekuazio edukita ikusiko dugu nola eraikitzen den balio taula eta nola adierazten den grafikoki, bai? Eta ekuazio honen zentzua. Zergatik deitzen diogu funtzio linealak ikusiko dugun moduan, funtzio linealen adierazpen grafikoa beti zuzen bat edo linea bat direlako, bai? Adibidez, demagun I berdin 3x gehi bi ekuazioa ematen digutela, bai? Badauka funtzio linealen forma, bai? X eta I bi ezaguna nauen arteko erlazioa, bai? Bale, eta lehenengo mailakoa da, bai? Ez dago berretxailerik. Bale. Orduan, kasu honetan, nire funtzioaren formari dagokionean, badakit M beti dela X-i biderkatzen dagoen zenbakia, kasu honetan 3, eta bi gai askea, bai? Bale. N, bale. Orduan, hau, ekuazio edukita, balio taula ereki genezake. Nola, X-i balioak emanez, topatu dezakegu I zenbat ateratzen den. Hau da, X 0 denean, X-en lekuan jartzen badugu 0, 0 bider 3, 0. Gehi bi, I izango litzateke 2. X-en lekuan bat balioa ematen badiot, bat bider 3, 3 gehi bi, 5, I izango litzateke 5. Eta beste balio bat X-en lekuan bi balioa jartzen badut, 3 bider 2, 6, 6 gehi bi, 8. Bale, ikusi duzuen moduan, X-en balioak nik aukeratzen ditut, eta honela ondorioztatzen ditut iren balioak, bai? Eta behin, taula edukita, koordenatu hauek, X-I koordenatu hauek, grafikoki ere badakigu adieraz daitezkela, bai? Adibidez, X 0 denean, I da 2. Hor beraz, X ardatzean 0, enez mugitzen, I ardatzean 2 gora, bat, 2. Hoxe izango litzateke 0, 2 puntua. Urrengoa, bat, 5, X ardatzean bat, eskumara bat, I ardatzean gora, 5, bat, 2, 3, 4, 5. Hoxe izango litzateke bat, 5 puntua. Eta azkenengoa, 2, 8, X ardatzean 2, I ardatzean 8 gora, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hoxe izango litzateke 3. puntua. Eta ikusten dugu moduan, elkartzen baditugu puntuak, berare adierazpen grafikoa zuzen bat litzateke. Horregatik, barkatu, funtzio lineala da. Bueno, guzti honetatik zer ondorioztatu dezakegun? Bueno, funtzio linealak, funtzio lineala zuzen bat dela, X-en aldaketei I-ren aldaketa berdinak dagozkiolako, bai? 0 n puntutik pasatzen dela, hau da, X 0 denean, I beti da N, biratu. X-en lekuan 0 jartzen badut, bai, ze geratzen zait, 0 bider 3, hau da 0, bakarrik geratzen zait 2, eta hau zer zen N. Orduan, X beti pasatuko da funtzioa 0, kasu honetan gure funtzioa 0, 2 puntutik. Ikusten dugu moduan 0, 2 puntutik pasatzen da, bai? Bale, orduan, beti pasatuko da 0, n puntutik funtzioa. Eta amaitzeko M, hau da, X-ari biderkatzen dagoena, zuzenaren malda deritzo. Bai, zuzenaren inklinazioarekin erlazioa duelako. Eta X aldagaiaren koefizientea da. Orduan, M beti izango da X-i biderkatzen dagoen zenbakia, bai? Eta deituko diogu horri zuzenaren malda, bai? Horren balioaren arabera, nire zuzenaren inklinazioa aldatuko delako ondoren ikusiko dugun bezala. Bale. Goazen ikustera orduan zer den funtzioaren malda? Zehazkiago. Demagun honako funtzioa daukagula. I berdin 3x, bai? Honen adierazpen grafikoa hauze litzateke, bai? Bale. Guk ez bagenu jakingo ekuazio hau I berdin 3x bakarrik grafikoa emango baligute, malda ere, funtzioen malda kalkula genezake. Bai, nola? Bi puntu hartuta, funtzioko bi puntu hartuta, adibidez hartuko ditut, hause dela bat X bat I 3 eta bi 6 puntua. Bai, malda kalkulatzeko beti I koordenatuen arteko aldaketa zati delta X, X koordenatuen arteko aldaketa eginda lortu genezake, bai? Eta honez esan edu, I koordenatuen arteko ezberdintasuna izango litzateke bigarren puntuaren I
ken lehenengo puntuaren i, zati bigarren puntuaren x, ken lehenengo puntuaren x, bai? Orduan, gure kasuan, izango litzateke bigarren puntuaren i, 6, ken lehenengo puntuaren i, 3. Vale, guzti hori izati, bigarren puntuaren x, ken lehenengo puntuaren x, 6 ken 3, 3 zati, biken bat, 3 zati bat, 3. Ikusten dugun moduan, malda 3 atera zaigu, eta hori izan beharko luke bai, ze malda da beti x-i biderkatzen dagoen zenbakia. Bai? Eta kasu honetan, malda positibo bat denez, zuzena gorakorra izango litzateke. Baina, bueno, hori ondoren aztertuko du. Honako zuzen honen ekuazioa ematen badigute, bai, kasu honetan i berdin -5 laurden x, badakit malda izango dela -5 laurden, bai? Baina grafikoa aztertuta ere, atera nezake, nola? Bi puntu hartzen ditut grafikoan, adibidez, hauze 0, 0, eta hauze dela lau -5, eta bi puntu horiekin ere, kalkula nezake malda, lehengo formula erabilita, bai? Bigarren puntuaren i, hau da -5, que lehenengo puntuaren x, 0. Que lehenengo puntuaren i, eta bigarren puntuaren x, que lehenengo puntuaren x, bera, lau, ken 0, -5, ken 0, -5, lau, ken 0, lau, -5 zati lau, bai? Izango litzateke malda. Beraz, formulatxo honekin, bai, eta grafikoaren bi puntu ezagututa, kalkulatu dezakegu ere beti gure funtzioaren malda, bai? Bale. Eta funtzioaren maldak zer esan nahi dauka? Ikusten dugun funtzio hauek aztertuko ditugu, bai? Adibidez, m, malda positiboa bada, funtzioa gorakorra da, bai? Adibidez, hemen, hauze, i berdin x ken 3, hau berdea, bai? Ikusten dugun moduan, bere malda, x-i biderkatzen dagoen zenbakia, kasu honetan ez daukanean ez era horretik, badakigu dela bat, bai? Positiboa da, horregatik funtzio eskerretik eskumara aztertuta gorakorra da, bai? Bale, m negatiboa da, funtzioa berakorra da, bai? Adierazten badugu adibidez a funtzio hau. I berdin -2x gehi 5, bai? Hemen laranja hau ikusten dugun bezala malda, x-i biderkatzen dagoena denez -2, funtzioa berakorra da, bai? Bale, beste bat, m zenbat eta handiago, zuzenaren inklinazioa handiagoa izango da. Orduan, malda zenbat eta handiago, zuzenaren inklinazioa handiagoa. Konparatu ditzazkegu adibidez, hauze, B eta C, bai? Ikusten dugun B honetan, malda esan dugun bezala, x-i biderkatzen dagoen zenbakia da bat. Eta beste honetan, bi eren, bai? Bi eren bat baino txikiago da, bai? Beraz, horregatik, urdinak, inklinazio gutxiago dauka, berdeak baino, bai? Eta amaitzeko, m berdina duten funtzioak zuzen paraleloak dira. Hemen ikusten dugun a eta e adibidez, zuzen paraleloak dira, biratu segaitik. Bien malda, -2 da, bai? Eta bereien irudika -2 denez, badakigu bia berakorra direla, negatibo delako, eta gainera, berdina denez malda, zuzenak ikusten dugun moduan paraleloak dira, bai? Inklinazio berdina daukate. Beraz malda, inklinazioa litzateke, bai? Bale, eta funtzio linearen barruan, bi konkretu aztertuko ditugu, proportzionaltasun funtzioa eta funtzio konstantea, bai? Proportzionaltasun funtzioa forma dauka i berdin mx, ez dago n-erik, bai? Orduan beti, aztertzen badugu adibide hau, i berdin 3x, x-en balio bakoitzari, iren balio proportzional bat dagokio. Beti zenbaki berdinarekin biderkatzen lortzen dugu, hau da. X 0 denean, bai? 0 bider 3, i ere da 0, x bat denean, 3 bider bat, i da 3, x bi denean, 2 bider 3, i da 6, denbora guztian, ikusten duzuen bezala, proportzionalak dira, bai? I beti da, x bider 3, bai? 2 bider 3, 6, horregatik proportzionaltasun funtzioa deritzu, bai? Eta grafikoki, adierazten dugunean proportzionaltasun funtzioat, beti 0,0 puntutik pasako da, 0,0 adierazten baditut, hau litzateke proportzionaltasun funtzioa eta ezaugarriak hori. 0,0 puntutik pasatzen dela beti, eta m zuzenaren malda izango da beti, bai? Bale, eta funtzio konstanteari dagokionean, zera? Aztertzen badugu adibidez, i berdin b, bai, i berdin n forma eduki beharko luke,
eraz Xik ez dauka, orduan I denbora guztian da bi, bai, orduan balio taula bat egin ezkero, Xen edozin baliorako 0, I izango da bi, X bat ez dagoenez X, bai, I beti bi, I X bi, eta grafikoki adierazita, denbora guztian Xen edozin baliorako, I izango da bi, 0, bi, bat, bi, hiru, bi, beraz, funtzioaren konstantearen adierazpen grafiko izango litzateke zuzen horizontal bat, bai? Bale, 0n puntutik pasatuko litzateke, hau da, 0b puntutik pasatuko litzateke, eta hemen zuzenaren malda kasunetan 0 izango litzateke. Ez dauka inklinaziorik, bai? Xik ez daukanez, Xi biderkatzen dagoen zenbakia 0 da, bai? Bale. Bueno, orain guzti hau praktikatzeko, honako ariketak egitea nahiko nuke. 273 orrialdekoak, 275 orrialdekoak, eta 277 orrialdekoa, bai? Guzti hau praktikatzeko. Ale, animo!